Ondo da. Ba, 15 minutu barru edo horrela hortxe izango naiz, bale? Perfecto. Bai. Bale, ba, bale. Venga, bañarte. Agur. Kaixo, neko zea? Bai. Nirekin etorri. Bale. Elezketa horren nudu. Gertu dago. Hor bertan, zara bat preparatu dut bientzako. Bale, bale. Ondo zaude? Ondo zaude? Bai. Ondo zaude, neko? Kaixo, azkenean ez datorriko. Bai, nagakit, pena bat da. Talento asko zekan, baina